Denetan oso garrantzitsua. Ja nire ustez pentsa dezakegu playoffean gagozela eta hortik aurrera ba lortzen duguna. Ja noraino helduko garen. Arsenalako norgehiagoka gaurkoa. Ah, bai, bai, bai. Bueno, eske izan da bueno, ikusteko. Ezin da itzekin izan, ba ikusi duguna gaur, da. Oso zaila zen jolastea. Zelaia benetan txarra txartu zegoen, oso zaila zen jolaztea, eta ez bakarrigu, baizik Barcelonakoak, Inefekoak egin dutenak, ba benetan oso ondo egon da. Pistolanak egin dute bitaldeek, baina beno, Getxo gaur oso zeroa agertu da Zelaian gainean. Bai, ara, alde batetik guk oso argi geuken zer egin behar gendu, oso argi, eta Zelaia holan ikusita, ba, askoz gehiago. Ezin da jolastu, orduan jokua askoz zailago da, egitea askoz zailago da, eta behar dena da joku oso simplea eta defentsa oso gogorra. Hori, hasieran holan izango zen, baina holako Zelaiakin askoz gehiago. Eta lidertzan jarraitzen duzue, eta gainera, bueno, gaur kratek irabazi du, Pozuelaren Zelaian 12-22, emaitza batekin, eta beno, ba, aldeak handitzen dituzte. Bueno, ba, nik hori ez nekian, orduan, zuk esan duzun modutan, zondolez, ba, zabaltzen dira, guretzat ondo, nik hori esperan eban bertatzea, ondo, oso ondo, guretzat oso ondo, horrein Madrilera datorren asteburuan joango gara, espero dugu partido serio bat egitea, eta bai, handik, lau edo nire ustez 5 puntuak ekarri, eta bi partidoa bakarri faltako dira, lehenengo bien artean amaitzeko liga. Lehenengo liga regular bat da. Holan amaitzen badugu, ba semifinala, erdifinala, gure Zelaian jolastuko dugu, eta nire ustez hori oso garrantzitsua izango da.